Errefuxiatuen nazioarteko eguna da gaur, eta ikusten duzue sare sozialek badutela bere arrastoa, Gernikatik Mediterraneoko itsasoraino, bertan baitago mundu mailako hobi komun handiena. Gernika edota Erorien Arana rankinean badira ere, zalantzarik ez da, lehen postuan dagoela Mediterraneoko itsasoko egoera. Aste honetan gainera, Greziako gobernuak egin duena, Zorigaiztoko adibidea dugu gainera.